Bueno, administrazioaren ikuspegia ezagutu dugu, Mugazgaindiko proiektu bat ere aritu gara, eta orain, Mugazgaindi lanean aritzen diren bi enpresen kasuaz solastuko gara. Alde batetik, Honintza Agirre dugu, hemen ere ezkerraldean, Latzondo tresnak Berlatzetik. Zuen kasuan, Honintza ostalaritzari, arrantegiei eta barri zuzenduriko produktuak eskatzen dituzu, ezta? Baina bi aldeetan, bi enpresekin pixkat azaldu mesedez. Bueno, ni Honintza Agirre naiz eta bi enpresa kudeatzen ditut. Bat izena duna Latzondo tresnak eta bestea Berlatzen gaian kokatua da. Eta Latzondo berriz ondaregia. Orduan, bi enpresak eskaintzen dituzte zerbitzuak ostalaritzoko zenbait enpresei, egiten dugu lana zarakinekin, arrandegiekin, hotelekin, tabernakin, gero gazta enpresekin, edo baita plater prestatuak egiten dituzten zenbait enpresekin, eta orduan ematen dugun zerbitzua da, behar dituzten produktu guztiak eskaintzen ditugu. Zenbait ataletan banatuta dugu enpresa, adibidez egiten ditugu laneko arropa, egiten dugu pixkan neurrira, etiketak egiten ditugu, pertsonalizazioak, eta gero eraberean beste zenbait produktu saltzen ditugu, adibidez goraizeak, labanak, polietilenosko tablak, ontziak, eta gero poltsak, era guztietako poltsak, eta horren saiatzen dira hori zerbitzu orokorra ematen, eta horrela, azken finean, bezeroak konfidantza bat hartzen dute guregan, eta gu saiatzen gara bintzat, behar dituzten gauza guztia bintzat eskaintzen. Bestetik, bast dugu, saiatu nahi zonda esaten, antolakopeko kidea, biak zuen kasuan zerbitzu bat eskaintzen duzu, baina pixkat desberdin ez da? Bai, beraz, nixen bertan naiz, eta Antolakooperazio enpresa sortu duen dela 7 urte gasei, baina papereko izena baizik ez da, Antolakooperazio. Guk maiz, bezorak ezagutzen gaituzte Mamia izenez, eta bertze laukidekin sortu dugu, eta batasuna da Mamia. 3 enpresetako batasuna hots, eta bizainaretan, bizangotan ibilki gara gu, alde batetik informatika gisa batez, zinez, software liburuetan ez gara, pixkatari gara baran ez oen berte, Microsoft ezko barkatu teorietan ari gara batez ere. Alde batetik, beraz, industrian eta eraikuntzan ari gara, sailotan, horoz gainetik, eta bertzaldetik aholku gintzan ari gara. Ez gara bakintze, zinez, berze motako aholku gintzan ez, eta geldi gabeko hobekuntzetan, egin genezake, industrian, eta ere nahikaria bagenuen ere gure jakitatea, pixka bat, eta hemengo sareari, hemengo enpresa egunari egokitzea jena baita enpresa xumeak, eraikuntzakoak bakatu, agogintzakoak, ostatuetan ere, hemen eskopian dugun enpresari egokitzea ez gisa batez. Ados, zuen buruak aurkeztuta, zergatik erabaki zenuten mugaren bien aldeetan lan egitea? Ez dugu berez bere, ez dugu ahutatu, eta uste gabez gertatu zaigu, gisa batez, eta bainatek estuan egin duen bezala, eta eskoldunak direnak eta gaitasun teknikoa dutenak guti gaude. Beraz, norbaitek eta bi ezaugarri horiek eta uztartu nahi ditueraik, irreski atxamaiten gaitu, aurkitzen gaitu. Eta beraz, uste gabez, bezero batek eta bai Lapurdin, bai eta Gipuzkoan eta enpresasun baitzu bazituenak eta ditu gaitu, eganez, zuen beharra badugula zeren eta hiru hizkuntzak batek izkatzue, eta jakitate berezi bat bagenuela informatikan, hots, eta beraz, galdegin gaitu, radioekia eta garapenen egitea. Noski beraz, eskuarra guretako ziaren zio zen, eta beraz, gisa batez, uste geben, estatik bai.
Zure kasuan honetzen, honetzen? Gure kasuan izan zen, biltegi baten bila genbiltzan, eta kontua da proiektu berri baten daian ziola, eta bertan sartu ginean, erosin genuen biltegia, eta gero administratiboki derrigortuta, egia esan. Berak esan dut bezala, administratiboki gauzak oso desberdinak izaten dira iparraldean, eta beharturik iriki behar izan genuen enpresa nahi. Ados. Zer izan behar du kontuan mugaren bi aldeetan edo mugaz gaindi lan egiten duenak? Desberdintasunak daude lan egiteko moduan, zeroak topatzeko moduan, administratiboak ere esan dugu ez, baina hor mugak aldeak topatu ditu desberdintasunak. Bai, printzipioz desberdintasun handiena da hizkuntza. Hau da, mugaz bestalde lan egiteko derrigorrezkoa da frantsesa hitz egitea. Zeren behar esan duen bezala administratiboki benetan zaila da ulertzea ze kudeaketa eman behar da, orduan asko irakurri behar da. Askotan jendeak ez dizu ez da laguntzen, jakin dezazu ze bilbide eman behar dezu, eta zukun behar dezu, atezate, aldetzen, gure kasuan, ia da hasiera batetik kontable bat hartu behar dula, baina kontableki ere ez da gauza oso desberdinak izan, oso mugatuak daude. Orduan azkenean, joan behar dezu, biarritzea ju, nagosenea, galdetu, gero gizarte segurantzan ere galdetu behar dezu nola kudeatu behar dituzun zure planak eta zure soldatak eta gero beste gatazka galanta da, nire kasuan indarren bizi naiz, orduan, mugaz beste bizi bali mazea eta lan egiten bali mazu iparraldean, administratiboki, etzea ez batekoa eta ez bestekoa. Hau da, zergak ordaindu behar dituzu iparraldean, baita zergak ordaindu behar dituzu hemen, Euskal Herrian, eta gero nola administratiboki batek bultatzi dizu, besteak ez dakiz zer egiten du, orduan azkenean ez dakizu ez zer ordaintzen dezu. Orduan, nire kasuan garrantzitsuna izan da hizkuntza jakitea, asko irakurri, atezate jun, eta gero enpresa kudeatzeko momentuan, jasomatuta izango litzateke kontableki oso desberdina dela. Gero, adibidez aitorpenak ere oso desberdina dira, adibidez bali badaukat bezero bat Hondarribin, eta saltzen diot, ez dakit, ontzi konpostableak saltzen dizkiot, nola aitorpen bat egin behar dut, biarritzeko gasonean, esanez, halako bezeroei, halako ontziak saldu dizkiot, halako egunetan, eta hainbeste ordaindu dit. Orduan, azkenean, egia doitu itezea da, baina zaitasunak bai. Zure kasuan baina? Saiguntan, guretako bederen ez duten gutieneko eragozpenik, egin baita administrazioari egokienez, zer eta guk arratkaki gara eta gure lanak egiten dugu, eta beraz administrazioarekin nola egin, ez dugu egin hots, berzaldeko administrazioarekin, eta hain batu be. Beraz, eragozpenak ez dire bat ere mutakoak, ez dela gozpenak bakarri baizik eta zer izan behar dugu kontua mugaz gaindi lan egiten dugunean, ez pixka bat? Hizkuntzari dagokionez zeren eta ahemanak nahi bari mantugu sakondu, edo guain goxia piztu zaigu ez, berzaldean aitzeko goxia piztu zaigu eta nahi dugula guain zango bat dugu berzaldean eta nahi genuke zinez aritu ez, gehiago. Eta behartuak ere eta gazteianoen ongi menperatzea atxegin handia da, baina behar dugu landu ere, behar dugu ikasita, beraz eskolak gaten gara behitz eta ez da bakur handia, ez da eragozpen handia, baina hala da, eta zinez eskolari dagokionez, ez da bat ere izan bertze eragozpenik ez dugu izan da inozakit kurtaren abetik, batzutan eguerdiko hiruetan eta gusetzen hasi gara, eta berante izan, pixka bazkaltzeko, bertze segundan bertze eragozpenik ez.
pixkaztuk aipatu duzu, ez hizkuntza hitz egin duzu, zuk ere euskararen kasua aipatu duzu, baina euskara lagungarri aldago zeniko lan harremanetan, zer rol jokatu duzuen kasuan euskaraz lan egitea? Nire kasuan hasi nintzanean, egia da agian nire frantses mailatzen oso ona, eta kontua da hasi nintzanen bezeroak bilatzen, Xenpere, Ainhoa, Askainien, eta egia da euskal bezeroak hurbiltasun ematzeaten, eta nire lehendabiziko bezeroak euskaldunak izan zian. Baina, tamalez ez dira inbeste, ez ditut, igual ditut euskal bezeroak, 5, ez ditut gehiago. Pena da, zeren azkenean ez dakizu zergatikan euskal bezeroiek dituzten enpresak irekitzen Euskal Herrian, edo noraz ez daukagun aukera hori ez, euskal bezeroak topatzeko, edo agian euskaldunak iparraldean mugaz bestalde eta hemen egiten dute lana, eta ez dira iparraldean ibiltzen. Nire kasuan, euskal bezero gehienak nire sektorean bai egiten dute lanerekin lana, baina, tamalgarria da, Baiona bezalako herri batean, bi bezero izatea, bidez euskaldunak. Doni Manuel bat izatea, Hendaian ez ditut, adibidez, euskal bezeroak, eta pena, baina horrela. Zure kasuan ze rol jokatu duzu? Guri ahont, infrentzu ahont alderantziz gertatu zaigu, zen eta haste honen, errandutan bezala, eskoleria esker erditsi dugu gure lehenbiziko lan horria, eskoldunak ginenakoan, eta beraz, eta sairuntan gure zizien pozik ginen, eta pozik gara, zeren eta erditsi dugu zinez, egitasmo tekniko, mail honeko egitasmo zenez, teknikari dago kionez, eta erditsi dugu denak kudeatzen goiti bera zinez eskolaz. Zenta, ene kideak gazteianoa ez daki bat ere. Eta Tolosakoek frantzesa dirit, bitxik. Beraz, behartu gizatu ga, eta zinez, hartu ga ere, zinez sartzen altzera aski barna eta sakonki teknikoan, hartu da zinez sartzen ginela teknikoan, aski barna, eta eskolaz dena niabardura kienak ere adierazten algintuela. Beraz, zinez pozik ginen eta horruz geroztik. Zaitasunik ez dugu, zinez goiti bera eskolaz mintzatzea ez. Zenbaitetan, aurrekoan ez aipatzen denunetan, komentatzen zenuten, faltaztela agian lanketa egiten zela euskarari dagokionez, zuen kasuan agian pixka ezberdin da, baina ikastolen aldetik adibidez sekulako lanketa egiten zela euskarari lotuta, baina gero hor salto bat faltaztela lan merkatura, unibertsitate mailara eta salto egiterakoan ez da? Bai, nik ikusten dudana da, adibidez, basoa aukera dago momentu honetan, euskerak senpere ikastolak zer ikusi handia dauka, pixkat euskeraren ibilbidea zer izan danez, joan den urtetatik anonea, baina egia da behin basoa eginda, euskaldun asko daude, egia esan txapelizan Baionan, euskaldun desente daude, urtez, gerozta gehiago. Baina kontua da gero euskaldun guztiak ez dakit du gelditzen dira. Zeren ez da lan merkatuan ez da ikusten. Nikuten ez banketxe batean, inorek ez daki euskera. Zuk esan dezuna. Nikuten naiz biabiltzeko gasunea eta inorek ez daki euskera. Orduan, topatzen naiz gatazka askorekin. Juten naiz kafetxo bat hartzea Urruña eta ez dakit euskera, eta Urruña nago. Edo juten naiz Senperea, hor dago ez dakit ikasle euskaldun guzti horiek edo honea etortzen dira lanea, baina benetan ez dago lotura bat basoa bukatu eta unibertsitateta edo moduleta edo formakuntza profesionalea. Lotura hori falta da, niretzako, eta gero dira udaran ere enpresadarri asko sortzen direla udaran bakarrik lan egiteko, Hondartzan, Montuan eta Hendaian eta Zigurun eta hor berdina gertatzen da. Denak frantsesak dira, inorek ez daki euskera. Agian lotura hori faltako da. Bai,
Berdean, untaz, zinez guetak ari dire egiten, nahi bi mugimendu bat dire, alde batetik geroz eta gazte gehiago ateratzen dira, gazte eskoldun gehiago ateratzen dire, baina bertzaletik kanpotik jende gehiago ere sartzen nahi zaigu, eta beraz nik uste gazten artean eta eskoldunen kopurua goiti gaten nahi da nik uste mekieneki. Kopuru horrela, net, baran porzentaia behitik gaten da. Beraz urtzen nahi, beraz eskolduntasuna pixka bat eta urtzen nahi da ez, ura bezala eta gaten zaigu ez eskoltaik eta jendetza goiti handitzen nahi da, Lapurdin eta Baxenafarroan eta Baxenafarroan ikustu ez, Lapurdin, sigur, kostan, hoi alde batetik eta bertzaletik ikusi behar da, ez dakit kostan, ni zinez mugar bizi naiz, xente eta dunien artean, eta kostan gazteek ez dakite lajexo ez dakite munden ere, ez dakite. Ez dire, pentsa, irun edo onda jami bai pintxok eta badakite pintxo onak badirela, zinez janeko barnekaldea ez dute batera ezagutzen, eta ezagutza pizteko aitaklik ez dute eskoletan eta ez dakit miaritzeko eskoletan ez dute adierazten, ez dute esplikatzen den lajexoroa, jangoitze eta ez dakite. Beraz, mugaz bertzaldeko ahemanetaz, ez dute asmatzen ere, ez dira ikastoran, zinez bilborat gaten direnean, egentako da, iduridu Venezuela gaten direla edo, eta aheman izigere txarrak bat ustela. Eta adibidez ez jako ikasleak, ez zen bajatu ez zen zure galdera, baina naiz lehatzen eta aitor ikusten dut, aitorrek egora jasongi ezagutzen du, eta behar da behitz eta nahi dituztela erran untaz, ahemanak izigere txarrak direla, zen eta bertzalean frantzesa ez dute, lehen bazen Alianz Frantzazeko lizua, hemen, Donosti. 2000 eta etxi da nik usteko. Eta nik uste gazteianoa ere gurean ez dute ikasalaztean, pixkanera galtzen nahi da. Beraz, ahemanak eta eskora, pentsa, eskora gurean, uste nahi da ere. Beraz, zinez, elgar ulertzeko bideak eta eskaz dire pixkat. Pixka bat, aukera eman nahi duzu orain, galderak egin izateko, beste gai batzuk edo prestatu dazkago beharko balitze, baina hori, denon arteko solasaldi bat izan badi, ez dakit norbaitek galdera bat izan dezakeen, gintza biarra erantzun dezaten, edo pixka solasaldi hori forman bat behar dira. Behar bat, pilotan bat bozatzen Berak nahi badu eta hastion bai. Eta hastion eragozpenak aipatzen zintuen, eta eragozpenak enpresa munduan kokatzen dugu, baina gazteen ahtian eta badire, adibidez ez dira eskoletan, badire zinez ez ulertzeko norejan, ez ulertzeko eremuak badire, eta behar aitorren ikuko dasuna bitzen alko genuke. Bai. Gaiak ugari dira, ez da nola esan. Iparralderi dagokienez, ni iparraldera Euskal Herria itzuli nintzen duela urtebete gutxi gora bera Toulousen bizi nintzen, eta Frantzien estatu horretik. Eta gauza positibo batekin hasteko izan zen, ni orain kanpon bizi naiz, eta positibo izan dena da, nahi badut, edo bizitza askotan euskara zein dezake dara. Eta gure adineko edo guraso gazteek eta ikastolako gurasoek eta euskaraz hitz egiten saiatzen garela. Eta batzutan ikusten da, orain 55 edo 50 urtetik gora urte jendeak lehen lotsa zutela euskaraz hitz egiteko etxean hitz egiten zen euskaraz zelako, ez dutelako ikasketarekin euskaraz, irakurtzen edo idazten ez dakitelako bizitugi, baina geroz eta barne aldean behintzat geroz eta demokratizatuagoa ikusten dut. Hori da nire ikuspuntua, behintzat kanpon edo azparnen edo larreso itxasun eta
euskaraz hitz egiteko zailtasun handirik ez daukat lehenengo hitza euskaraz eginez gero. Saiatu behintzat eta entzuten duzu, aditzen duzu norbaitek euskaraz hitz egiten duen ez. Hori da lehenengoa. Gero, kostaldea oso ezberdina da, niretzat Lapurdiko kostaldea beste eskualde bat da. Ikuste duzu, hori iristen zarenean Baionako Legomerlan horretara, ikuste duzu, benetako hori muga fisikoa eta kulturala da, ikasi. Eta, beste gaia zintzen zen hori estia eta eskolak, eskolen arteko harremanak. Ikastolen artean badira ekimen batzuk, eta batzutan izaten dira ikastolen arteko harremanak, baina ia esan, bai ez dira ugariak. Eta gero goi ikasketak eginez gero, eta hori lizeotik irten data, hori ikusten da badirela zubiak eraikitzeko aukera ugari. Badire ekimena, baina nik uste hor sartu barko dugula benetako urrengo martxa, urrengo abiodera hor da. Eta zubi horiek errastuz gero, berez, nola esan, berez, ederra dugulako erakundak existitzen direlako Euskal Autonomia Erkidegoan, bereziki, unibertsitateak, kooperatibak eta bar. Baina ez da gaztu behar adibidez, Nafarroako iparraldean gertatzen den guzti hori, Elizondo, Baztanada eta guzti horretan, batzutan ahantzi egiten ditugu eta langile ugari izaten dira eta ikasle ugari izaten dira. Nik ikasketak egin dituenean Hegoalden, Mondragon Unibertsitatean, Elizondoko ikasleak eta bat ziren. Eta horiek ere arazoak izaten zituzten euskaraz egiteko goi ikasketak eta alegina izateko. Eta zailtasunak izan beharrean, niretzako orain aukerak dira. Eta horri behar dira, gero, zu esaten zenuna, hori zuazenean administrazio okasunera edo deklarazioak egitera eta etopenak egitera, nik uste dut horre asko laguntzen duenak, Hegoaldean adibidez da, ofizialtasunak, eskualdean euskarako ofizialtasuna edukitzea, eta denak dokumentu horok euskaraz egon behar du. Beste galderarik edo nor? Bai? Mikrofona bezala? Behar da, Pierrekiko, lanbide ezigetaari buruz, behar da dilustatzeak eta Hegoaldean lortzea iparraldeko enpresak izanki, ez dakit buruz. Bai, horrek. Egen nahi duk? Iparraldean dilustatzeak lortzen dira enpresak kotizatzen dute lanbide ezigetarako, baina Hegoaldeko enpresekin formakuzioak ematea, digitaleak edo zein formakuntzak emaitea, nola pasatzen da? Hau, galdeuna gure enpresari lotua zen eta guk ikastaldi zentroa izateko agiria bat dugu, Kalliopi, deitzen dena. Hau zonez, eta egia erran eta berzaldeko enpresa batekin eta aritzeko batzuetan beharko genuke horako agiri bat izaitia, berzaldia, horrek nahi du bertze enpresa bat eta beharko genukera sortu. Eta ongi lehikea nik uste, ongi lehikea. Horako, ez dakit, dilustratzeko funtsa ban komuna baritz, egia erran, eta ikastaldeak emaiteko, edo mota, edo laguntza dikiak emaiteko ere, zinez lagungarria lehike, zinez. Baina, hau, ez zaigu zerotik eroriko. Baina zinez nik uste hau ideia hona lehikea. Aterabide tekniko ona izatekela, zinez. Eta Kalliopi bezalako zerbait egitea, informala baldin bada ere, baina kasu, nik uste, zerren eta bere ejan nahia izanen luke ez, eta bialdetako administrazioak egin ejan nahia izanen lukete. Baina esko zerbait, ezagit, hola sortu da, ahont behar zesarian, baina hola sortu da. Hau zinez joratzeko egitasmo ede jaleike. Aterabide tekniko gona. Baina, nahi adiaz, ideia oso ona iritzen zaizen, guk adiaz 5 urte edo daramago kooperatibismoaren inguruko formazioak
eta horien metodologiak Ipar Euskal Herriko eragileekin elkarbanatzen, baina bere realitatean, nola bakoitza daukagun gure finantziazio bidea, kasu horretan finantziazio publikoa izaten da, eta bakarrik den, erakunde, Ipar Euskal Herriko erakundeak, Ipar Euskal Herriko enpresari. Eta Hego Euskal Herriko erakundeak, Hego Euskal Herriko enpresari. Orduan, gure proiektuak elkartzeaz komplikatu hau, ez dagoelako, finantziazio bat, Euskal Herrian horrelako gauzak egiteko, Gipuzkoako Foru Aldunditik lortzen dugu finantziazio gehiena kooperatibismoa sustatzeko eta hemen dauden kideek Akitaniako erakundetik. Eta gauza berdina egiten dugu, baina guztak bere aldetik ez balitz gure artean eraki dugula metodologiak eta dokumentazioa eta horrelako gauzak karbanatzea. Oso interesgarria izateko politxa bat izatea Euskal Herrian formazioak euskeraz eman izateko enpresetan. Adibidez. Ez dakit bestelako galderarik badagoen, edo iruzkinik, anatzen, Amaia? Justu komentatzeko, pixka bat erakarritasunari doakionez eta lujaldearen ezagutzari doakionez, aipatzen zinuena, kostaldeko hau batzuk, gazte batzuk edo era batzutan, heldu batzuk ez dakitela nunden laje soro edo hori. Orokorki atxemaiten dut, belaunaldi behian badera desinteres bat, gisa batez, guk hor eramaten dugu gazteak mugaz gaini proiektua Eusko Ikaskuntzarekin, eta bildu ditugu beraz bialdetako gazteak, biziki gazteak, 16 urtetik gora, eta egingarria zen, eta batzutan aski penagarria ere, ze desinteresa zuten frantsesarekiko egoaldekoek, edo hemengoek gutxiago zirelako iparaldekoak oro. Baina batzuk erran dute, baina hola, amanik ez du bat ere interesarik Frantziak egiten zuten iparaldearen horrez, edo frantsesa ikasteko ez dut bat ere ikusten zergatik interesak izateke. Egia da, orokarki ikusten dugula frantsesaren erakaskuntza egoaldean asko mugiztu dela, bakarrik eguneko 3 ikasten du frantsesa egoaldean beraz. Ingelesarekiko hegemonia bat hor sortzen ari dena. Baina gisa batez, ene urtez da gauzak gutxiegi egiten delako gauza asko, proiektu asko bat dira, baina konkretuki ez da egiten egiazko trukakedarik liseoen artean, gauza biziki minimoak egiten dira eta uste dut hortik ere gauzak aurrera eraman behar direla, ez da hola baloratuko dugu Euskara eta lana Euskaraz egitea ere. Eta gehitu nahi bat zerbait? Ofizialtasunak ez duela dena egiten ere, zeren ikusten da egoaldeko EAN adibidez beraz ofizialtasuna hor da. Baina ez dut uste hauko gazteek orokorki lujalde osoa ikusten duten enpleguari begira edo iparaldea oraindik pixka bat urjun ikusten duten ene iduriko, nahiz eta Euskararekiko bazakitean ontsa bertoa da. Zakit beste galdera aldik dagoen. Itxan. Nik azkeneko galdera bat egin nahiko nizuek, xeraz dara mazaizue. Aipatu ditugu ez, batetik sortzen diren aukerak, ze gauza egin daitezkeen, eta ze gauza duden egiteko ez. Euskarari dagokien ez ditu gara horren ere deixente, baina azkenik, pixkat hasierakoari helduz edo, galdetu nahiko nizueke zein aukera, suposatzen dituen zuentzat mugaz gaindi lan egite horrek, eta zein erronka, ez? Osea, pixkat mezu, pixkat erronkari loturikoa eta beste bat positiboa ekin, pixkat boro biltzaten. Nire kasuan aukera da, zerbait gehigarri dela, niretzako duan bialdetan lan egitea, asko ikasten da baina, zailtasun asko daude, baina niretzako oso positiboa da. Zerin askotan gertatzen dena da, udaran adibidez hemen eskualde honetan hainbesteko lanik ez da egote, baina mugaz bestaldean adibidez, udaran adibidez sekulako lan bila izaten dugu, aprobetxatzen ditugu pixkat bialde horiek.
Eta etorkizunari begira erronka gure kasuan, euskara sustatzea, agian euskara zerbitzu gehiago ematea eta euskal bezeroien bila joatea. Baina askotan, lehen osagaten, administratiboki gatazka asko dauzkagu. Lehena aipatu duzuen bezala askotan ere jendea lanean hartzeko ere gatazkak daude, zeren 3 hilabete baino lehenago gehiago ezin ditugu lanean izan enpresa, gero gizarte segurantzan eta alta eman behar da, eta beste prozesu asko eta asko bideratu behar ditugu. Eta orduan niretzako okerrena da administratiboki dauden oztopo guzti ikasten jutezea, baina erronka bezala izango litzateke hori dena pixkat bentzea. Zure kasuan, ze aukera eta ze erronka identifikatu bezala dituzketela? Erronkak asko dira, nik uste gu eskoldunak daude. Zinez, bi egoera bat direz, egoaldea, Nafarroa berezia izi ere. Ea eta iparraldea zinez bere histori direz, egoera dago kionez, nik gu bertzaldean erantzunik izan bat dugula, zinez, eskoldunak ererakoz eta beraz behar dugu mezutu, behar dugu gure mezua, hola poliki zabaldu edo erenketa egin, ezakit txugako erantzunik izan bat dugula, behar dugu erakutsi ere ez garela bertziak baino gutio, hau zinez, gure endizartiziari erantzitsua da, enpresetan nahizelakoz, ahotasunik agertu gabe, zinez behar dugu erakutsi. Bezero batek eta egi deitzen dena, eta eskolarikoa, egitzen eta behin erantzutan, i abertzera egin eta eskolaz mintzu nahi zelakotz ez, eta jaus ikusteko, eta ulertzen ez, eta ni eskolduran nintzelakoan, unek asmatzen zuela ni zinez, ez dakit, muturrikoan nintzela, ez dakit nola dirazi. Itxura gura bat dugula zinez, iparaldean ez, eta ez dakit, segurtasunik gabekoak bagine bezala batzutan ez, erantzukizun ura ikuste dut, alde batetik, zinez, izigarri garrantzitsua, eta izanetik aukerak edo bedaren ez dugu etxitu behar, zeren eta badire zinez eredu izigarri baikoak ez, eta etxasoen bertzaldean, Kanadan, ez kebeken, behitio, han akabian, zinez, badugu eredu eder bat zen eta hek murgiltzen ari dire eta ingelesezko ozeano batean. Eta frantxezdunak dire, akadianako horiek, eta guti dire, badu hiru urte eta frantsesa izigarri gazetea txikatzen dutela, eta administrazioak ez du laguntzen inora zer. Eta erdetxe dute zinez frantsesa, garbi atxikitzen eta beraz, nik uste eredu edera guretako, iparaldekoetako, eta ez dugu etxitu behar, tematu behar dugu, beti, eskolaz mintzatzea, eta gure burua ere eskolduna gertziaz ere, behar dugu tematu. Azkeneko galderari? Zuek azkeneko beste ezer esan nahi? Ez, azken izan behar dugula, zinez eskola behar dugula gure xokoan atxiki, ahalbezen bertze, eta aheman informalak eta sortzez, eta bizirik atxikiz. Eta baten batek egin du, hastion ortzirareko, ez dakit, izak egin duk ez, ortzirareko lan ostekoak behar dugula afterworkak banan. Lan ostekoak zuk egin duzu. Horrelakoak behar dugu zinez labian atxiki eta gero aheman formalagoak ere sortu ez, eta aterabide teknikoak ere lantzia hau garrantzitsua da. Aldetik lotura, zuken sortu behar diana, biskatagaxoa ondorien eta gaztetxoak behin hemen euskaraz bere bidea egin da, lotura batzuk unibertsitatea joteko eta gero hemen lan egiteko, bestaldean lan egiteko eta administratiboki pixkat errestasunak eman eta behar esan duna pixkat euskara bideratu administratiboki eta horrela pixkatena errestuko ditzateko. Honekin bukatutzat joko dugu
gaurko foroa, eskerrik asko, Madi, Iñat, Pierre, honitza parte hartzeagatik, eskerrik asko zuei guztiei etortzeagatik eta jun horretik pare bat hartxo. Lehenengoa, ekainaren 13an, ez 14an barkatu, hemeneko gaurrean, baina gero horren ezun topatzen. Ekainaren 14an, ordu bat aterrietan, Donostiko Miramar Jauregian bai Euskarari sariak banatuko direla. Eta izen ematea dagoeneko zabalik dago, beraz, bertan elkarri ikustea espero dugula. Eta bestetik, gaurko ekitaldiko kronika eta bat, irakurrialko dela, bai Euskarariko webgunean, bai enpresa bidearen edabidean ere, enpresa bidea ekonomia eta enpresa gaiak euskaraz jorratzeko duela urtebete sorturiko edabide bat da, beraz, bertan ere izango duzue kronika eta eskerrik asko guzti. Horren arte.